Bueno, ongi etorri Ultzamako bentetara. Hemen, hau da gure txokoa, eta hemen bizi gara, eta hemen lan egiten dugu. Ea gustatzen zaizuen. 14 logela ditugu, eta horrez gain, otorduak ematen ditugu, gosariak, bazkariak, merenduak, eta baita ere afariak. Eta, bueno, esan beharra dago, gure meriendak oso ospetsuak direla, oso famatuak direla, berezeki kanutilloak eta mamia, eta jende pila bat hurbiltzen da gure etxera hauek probatzera. Etxe hau 1886 urtean eraiki zuen, Ultzamako udaletxeak, eta ikusten duzuenez, erraldoiak ditu, zaldiz eta gurdiz etortzen zen jende guztia sartu ahal izateko. Gurdientzako eta zaldientzako erabiltzen zen garai hartan, baina gaur egun jatetxea eta hotela gara. Eta gu, nire anaia zaharrenarekin Aitor eta nire anai txikienarekin Tasio, familiako 5. belaunaldia gara. Eta bueno, nire gurasoei Irma eta Oskarri esker eta bereziki nire amona Felizari esker, familiarekiko, etxearekiko, tradizioarekiko sentipen hori helarezi digute eta haiei esker betiko ilusioarekin jarraitzen dugu. Bista oso politak ditugu, txoko oso berezia da eta horrez gain lagun oso bereziak ditugu. Erakutsiko dizkizuet. Eta hauexek dira gure oreinak. Ikustezak ez zuenez oso lasaiak dira eta txintxo gurera hurbiltzen ari dira. Europako orein gorriak dira. Hemen, ikusten duzuenez hori pila ditugu, baina atrakzio moduan dauzkagu, ez ditugu jaten. Gure familiako parte dira, ja 30 urte gurekin, beraiei oso eginak daude. Aitak ilusio asko zeukan orein talde bat ekartzeko eta Inglaterratik ekarri zituen. 20 eme lehen aldiz ernari zeudenak eta har bat. Denek daukate izen berbera eta Bambi bezala deitzen diegu guztiei. Eta Bambi esan da, hurbiltzen dira. Eta hain osasuntsua den haragia dela, nire anaiek orain prestatuko digute orein plater bat, seguru asko gustatuko zaitzuena. Así que goazen. Gaur egingo dugu orein solomoa groseiekin eta perretxikoekin. Horretarako osagaiak dira, orein solomoa inportanteena, gero perexila, marinadarako, groseia batzuk, belar aromatiko batzuk, zenarioa, tipula, demoraldiko xixak, demoraldi honetan xixa dira xixa horiak, onjoak, perretxikoak eta gibi urdina. Sagarra, sagar basa, mendikoak izan behar dira, pure bat egiteko, gaztainak ere bai, gero ardoa eta olio pixka bat. Lehendabiziko egin behar dugu marinada prestatu. Tipula eta zenaria moztuko dugu, belar aromatikoak botako ditugu, perexila ere bai, eta ardo beltza. Eta dena leku berdinera botako dugu. Orain haragia botako dugu, azkenik ardoa botatzen dugu eta egon behar da 12-24 ordu goxatzen kamaren. Hurrengo pausoa da, haragia marinadatik ateratzea eta zatitzea. Xerra bezala moztu behar da, eta orain Tasio brasan buelta eta buelta egingo du. Ikusten duzu ze haragi ederra. Orain bakarri falta zaigu perretxikoa salteatzea. Saltatu behar dira, baina erre gabe. Bakarri kolore pixka bat hartzea. Aitor, orain platerra montatuko dugu, ez? Venga, goazen platera montatzera. Lehendabizi gaztaina krema jarriko dugu. Orain sagar purea botako dugu. Orain haragia jarriko dugu. Xixa jarriko ditugu. Arana. Eta azken osagaiak botako dizkiogu. Arandano batzuk eta belar aromatiko batzuk. Platera polit-polita geratzeko. Joseba, ze plater polita. Nahi duzuenerako hemen gaude. On egin eta agur! Agur! Agur!